Dantza egitea munduko gauzarik ederrena da. Dantza egitea zure burua abandonatzea da. Lea dut izena. Eta kontatu nahi dizuet zergatik naizen dantza egiteko gai. Munduratu gintuzten maitasun garrasiz, bidea egin dugu masustazta sasiz. Titularra amaitzen denean, nork eutsiko nauni. Epaiak hasten direnean, zergatik eutsiko diot nik. Aiz izan nahi genuen askatasun bertso. Erantzunik ez dagoenean, gauza bakar batek eusten nau. Barruan dudan oihua beste norbaiten eztarrian entzuteak. Ez gaudenean sendo harrien ausardi. Lea, ondo zaude? Lea, zei zara bilatzen? Pelea? Agian ausartagoa izan beharko zenuke? Zeintzea zure minak kendu ezkeo? Zeintzea gertatutakoa ezabatu ezkeo? Barkatu, Lea.